Ibai Alzaganaz, Mungiako EH Bilduko kide eta zinegotzie. Joan da otsailaren 28 osoko bilkura eduki gendun eta hainbat gai landu ziren. Gaietako baten onartu zen mungialdeko behargintzak erabiltzen dauen lokala, udalak behargintzari debalde izten segidutea, hau batez onartu zen. Beste gaietako baten proposatzen zen matxin enparantza azpiko aparkalekuetan, hor salmentak eta emoten direnean, udalak tanteo eskubidea deko, baina ez dau erabiltzen. Guk beti egin ohi dugu horren aurka, guk proposatzen dugune dalako, hain zuzen be, udalak dekon tanteo eskubide hori erabiltzea eta udala bera izetea aparkalekuek kudeatzen dauzena. Beraz, guk kontra egin gendun, alan dabe puntue onartu egiten zen, baina emoten dago aukera bat zabalduko dela gaia aztertzeko eta modu eukiko dugule orain gure proposamen hori zehazteko eta helarazteko gobernu taldeari ia zozer egiterik dauen. Beste puntu baten, hau batez onartu zen, bere azoka bat berrindartzeko eta osta bere auspotzeko egiten ari diren hainbat aldaketan artean, ordenantza fiskaletan be aldaketa batzuk planteatu dire, orain arte abere edo ganadu buruko tasa batzuk bertan zirelako eta horrek kendu egin dire eta bestelako aldaketaren bat be egin da. Asmoa azoka indartzea da esan dugun moduen eta inguruko baserritar eta nekazariek apurtxo bat babestu hau egoteko aldaketak izen aldire, beraz guk be alde egin gendun. Eta gai potoletako bat izen zen, Bizkaiko Foru Aldundiak Mungiako udalagaz sinatu behar dauen hitzarmen bat hiriko hondakinen tratamendurako zerbitzue adosteko. Orain arte 3 hitzarmen desberdin egon dire, hondakinen araberakoak, urte desberdinetan egindakoak, eta hitzarmen berri honek ingo leukena izango zen, alde batetik 3 hitzarmen desberdin horrek bateratu eta hitzarmen bakarrean jaso, eta eguneratu eta aldaketa batzuk egin. 4 urterako hitzarmena izango zen, eta zoritxarrez ez dugu euki tarterik, ez espaziorik gai honen inguruen alderdi desberdinen artean eztabaidatzeko eta proposamenak egin alizeteko, adostasun zabal hauetara heltzen saiatzeko, eta hitzarmen eredu horrek planteatzen dauena, bat mungiarron onurarako edo hobetzen saiatzeko. Ez da egon horretarako aukerarik, eta zoritxarrez esaten dugu guk kasureko eduki dugu zelako ideia batzuk eta proposamen batzuk. Osoko bilkuran luzatu gendu zen, eta gauzako lan guk proposatzen gendun esan egun horretan gai ordenetik ataratea eta ez bozkatzea eta epe bat zabaltzea berba egin alizeteko honen inguruen alderdi desberdinon artean eta hausnartzeko gaiaren inguruen. Eta kasurik txarrenean, 4 urterako izen beharrean sinatzea urtebeterako bakarrik eta tarte horretan esan dugun moduen hausnarketa hori zabaltzea. Gure proposamenak ez ziren onartuek izen eta guk aurka egin arren onartu zen hitzarmena bere horretan eta orain 4 urte honetan ez dugu eukiko aukerarik hitzarmen hori hobetzeko eta mungiarron intereserako izen alziren hobekuntzak planteatzen saiatzeko. Eta bukatzeko dekretuetan, guk dekretu desberdinen inguruko galdera batzuk eta argipen batzuk eskatu gendu zen, eta euretako bat badau langile bateri, udaleko langile bateri, kontratue bukatu dakola azaltzen dauena, edo kontratu hori etetea erabakitzen dauena, eta langile berbera kontratatu da beste postu baterako udalean bertan. Eta kontratazio horrek edo prozedura horrek kontu hartzailearen reparo bat eduki dau. Guk galdera batzuk egin gendu zen jakiteko kontratazio horretan aukeraketa prozesue zelakoa izendan, detaileak zeintzuk diren ezagutu gure gendun, eta osoko bilkuran bertan esan egon aukerarik erantzunak detaile horrek eta informazio hori jasotzeko, eta orain itxaron barko dugu teknikariek zehaztasun guztiek emon arte guk informazio gehiago eukiteko eta ikusteko zelan egin da hori.